Gabon, asteberriari eman diogu hasiera eta asteburura jarriko gara begira. Izan ere, Zaldibarko Luiziaren bigarren urteurrenean erantzukizunak argitzeko galdegin dute onkalagunek Ermuan. Dozenaka elkartek egin dute bat Zaldibar argitu plataformak eginiko deialdiarekin. Bertan, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran omendu dituzte jarraian, Zaldibarko urteurrena sakonean. Ehunka pertsonek manifestazio egin dute igande honetan Ermu eta Itzaga artean, Zaldibarko zabortegiko Luiziaren bigarren urteurrenean. Erantzukizunak argitu daitezela eskatu dute. 2 urte igaro dira Zaldibarko Berter Recycling zabortegi amildu zenetik. Azken urteotako hondamendi ekologiko, sozial eta politiko handienetarikoa eraginez. Duela 2 urteko hondamendia gogoratu eta aurrera begira jartzeko eguna gaurkoa. Pasaden igandean 2 urte bete dira Berter Recycling enpresaren Zaldibarko zabortegia amildu eta Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze lurpean geratu zirenetik. Beltran oraindik lurrazpian dago, Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Eta bitu aurreko igandean komentatzen zigun, oso ilusionatuta zegoela, hurrengo urtean ja jubilatuko zelako, oso zoriontzua zen, oso posibizi zen, eta begira, egun batetik bestera, ez daukagu gurekin. Ez zen istripu bat izan, zuhurtziagabeko hilketa onartu zuten Berterreko arduradunek eurek. Gertatu behar ez zen eta ekidin zitekeen hondamendia izan zela argi gelditu da. Hain zuzen mobilizazioaren ondotik Sololuze eta Beltran omentzeko ekitaldi berezia egin zuten. Heriotza hori ez gain kaltea handia izan zen inguruan ere. Zenbait egunetan kutsadura atmosferikoa handia izan zen batez ere 37 biztanleko Itzaga auzoan. No nos ha gustado nada. Además, aquel día venía todo el viento aquí, la verdad que no fue agradable. Y más por la gente que falleció. Esta desgracia handia. Altzana zen terriblea paseu zela, baina. Oso asunto, txarra eta mingarria. Zaldibarko udalak eta Jaurlaritzak hasieratik uko egin zioten herritarrek kutsaduraren norainokoa ezagutzeko eskatutako analiziei. Bai Eusko Jaurlaritzak eta bai gero Zaldibarko udalak ezetza erantzun zien. 37 bizilagun dira guztira. Zaldibar argitu plataformatik ozen salatzen dugu Zaldibarko udalak, nahiz Eusko Jaurlaritzak auzotarrekiko erakutsitako utzikeria. Auzotarren ardura eta ezinegonei entzungor egin diete. Eitzagarren zein auzoaren osasuna lehen lerrora ekarri behar da, gehiago luzatu gabe. Bide penala itxita dago Berter Recyclingeko 3 arduradunek 6 hilabeteko kartzela zigorra hitzartu zuten zuhurtziagabekeriazko hilketagatik. Hala ere ingurumeneko ustezko delituengatik bigarren prozesu judizial bat irekita dago eta Europako Parlamentuak informazio gehigarria eskatu dio Eusko Jaurlaritzari. Bestetik, COVID-19 bueltakoetan lurralde arteko osasun kontseiluak ezoiko bilera egin du gaur goizean eta Espainiako osasun ministerioak eta erkidegoek adostu dute aire zabaleko kirol ikuskizunen edukiera 75%tik 85%ra handitzea. Horrez gain, maskararen erabilera ere izan dute mintzagai. Espainiako osasun ministerioak eta autonomia erkidegoko ordezkariek kanpoaldean maskararen erabilerarekin amaitzea erabaki dute. Espainiako gobernuak bertan bera utzi du maskarak kalean janztea derrigortzen duen lege dekretua eta ostegunetik aurrera musukoa ez da derrigorrezkoa izango kalean. Horrekin batera kirol ekitaldien edukiera handitzea adostu dute. Dekretua asteazkenean argitaratuko da eta ostegunean sartuko da indarrean. Ipar Euskal Herrian berriz, asteazkenetik maskararik gabe ibil daiteke kanpoaldeetan. Horrez gain, kirol ekitaldien edukiera kanpoko eremuetan 75%tik 85%ra handitzea adostu dute ministroen kontseiluan, eta 50%tik 175%ra itxiak badira. Oraingoan Usansolora goaz, izan ere desanexio prozesuak aurrera jarraitzen du hortze jarraian azken ordukoak. 1988an hasi zen Usansoloko desanexioaren lehen etapa eta hainbat urte abiatutako prozesuan urrats garrantzitsua eman dute. Zehazki Usansolo auzoa galdakaotik bereizi eta Bizkaiko 113. udalerri izateko.
Usansolo udalerri gisa eratzeko eguna gero eta gertuago ikusten dute Galdakaoko auzoa den eremuko herritar askok. Izan ere, Galdakaoko udalak gehiengo oso onartu du Galdakaoko eta Usansolo bereizita bi herriek izango dituzten ezaugarri nagusiak zehazten dituen memoria eta Usansolotarrei desanexioaz galdeketa egitea ere onartu dute. Gainera, Bizkaiko Foru Aldundiak oniritzia eman dio horri. Galdakaoko udalak joan den astean onartu zituen memoria eta galdeketa. 12 botoekin aurrera atera zen erabakitakoa. EH Bilduren 6rekin, auzoak taldearen 3rekin, Usansolo herriaren 2rekin eta Elkarrekin Podemoseko botoarekin. EAJko 6 zinegotziak abstenitu egin ziren eta kontra bozkatu zuten PSeren 2ek eta atxikitu gabeko zinegotziak. EAJko zinegotzi Fernando Izagirrek aipamen egin zion Espainiako gobernuaren erregimen lokaleko 13.2 legeari. Esateko desanexioak horma batekin topo egingo duela. Lege horren arabera, eremu bat segregatu alizateko gutxienez 5.000 biztanle izan behar ditu. Edonola ere, datorren martxoaren bukaeran Usansolotarrek desanexioa nahi duten erabakitzeko galdeketa egingo dute. Tagaia azaldatu, eguerdiko magazinean Larraitz Urraiz adigurasoekin etzera plataformako kidea izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa, izadi espetxetik atera zutenetik Inigo Gutierrez aitari 2. gradua eman diote eta Maria Lizarragama Zabaiako espetxera leku aldatu dute noski. Plataforma ez da oraindik konforme eta alaxe heldu die Urrak irmo euren aldarriei. Lanean hasi ginenean, gure aldarrikapen nagusia zen izadi gurasoekin etxera joatea, hau da, ama eta aitarekin. Aita 3. gradoan dago, ez daki oraintxe bertan errekurritu dutelako, zer gertatuko den berarekin, eta amak kartzelan jarraitzen du. Beraz, berdin-berdin, ama eta alabaren harremana eten egin da, eta uste dugu ez dela nahikoa. Naiz eta pozik gauden lortu dugunarekin, baina gauza gehiago lortu behar dira oraindik. Bestalde iratze Zorzabal euskal presoak ukatu egin du fiskalak leporatzen dizkion atentatuetan parte hartu zuenik haren kontra, Espainiako Auzitegi Nazionalean egiten ari diren epaiketan. Ikus dezagun jarraian bere deklarazioaren laburpena. En la Guardia Civil, en esos 5 días que estuve incomunicada, la Guardia Civil, bajo tortura, me obligó a hacer ciertas declaraciones donde me obligaron a autoinculparme e inculpar a otras personas en varias acciones, entre ellas las que me están acusando hoy mismo. Usted ha dicho que tenía usted en los costados, se le fotografió, tenía usted en carne viva, quemado por las descargas eléctricas que le aplicaron. ¿Cómo fue esto? ¿Dónde, en qué momento? Eso fue cuando me detuvieron y me llevaron al cuartel de Inchaurrondo y luego me llevaron a la casa de Hernani a hacer el registro. Después de eso me metieron en un coche y ahí me trasladaron a Madrid. Y fue ahí donde empezó todo el infierno. Y es ahí, en ese viaje, es ahí, en el coche, donde me aplican esas descargas. Es ahí donde me golpean, donde me insultan, donde me soban, donde me dejan, donde me asfixian, donde pierdo el conocimiento, donde me queman. Es ahí donde me aplican todo eso. Usted la ha definido como cantada, no como autocrítica. Sí, es que no tiene nada que ver una cosa con la otra. Y relato exactamente todo lo que me obligaron a decir. Y luego cuento en qué condiciones me obligaron a decir todo eso, que es la segunda parte de la carta, donde cuento todos los interrogatorios, es decir, sesiones de tortura. Zure indarra sentitzen dut nigan, baina baita zure itoaldi lastura eta oinazea ere. Biluztu zintuzten, biluztu minduten, jipoitu zintuzten, jipoitu minduten. Infernua biziarazi zizuten. Kulturarrora jauzi eginda berriz eta albistegiari amaiera emateko Gasteizko emakumeen etxean ikusgai den ez normalak ezotzanak erakusketa aurkeztu digu Julen Izagirre Lumagorri elkarteko kideak. Erakusketak sexu genero aniztasunak historian zehar izan dituen formak eta borrokak azaltzen ditu, normalizatua dagoen arauan abiapuntua jarri sortze duzue informazioa sakonean eta bueltan elkarrizketa izango dugu gurean, ez galdu.
apur bat bai historia mendebaltarrean ze punturaino izkutatua izan diren ezen beste pertsona homosexual edo heterosexual edo transexualak, termino horiek ez dira extrapolableak orain dela 500 urteko errealitatetara, baina bai, kontatu diguten historia hain cis heterosexuala ez dela izan, cis heterosexuala izan. Eta gero ere bai, bende baltarrak ez den gizartetan ere bai, bestelako genero sistema egiturak daudela, bestelako arauak daudela, eta arau hortatik kanpo ere bestelako resistentzia eta identitatea daudela. Dudan jarri, hain normal eta naturala den hori ez dela horrela. Izka sortu zen azken finean, askotan bai gure buruetan, gero beste txarla formal, informal, asamblea eta lokoetan, maneatzen ditugun material, ideia, teoriak, bildu eta perspektiba apur bat divulgatiboarekin, lantzeko helburuarekin eta apur bat zer fisikoa edukitzeko. Beti jartzen da bia puntua arauatik kanpo dagoen horretan, bai? Kasu honetan, cis heterosexualak ez diren pertsona gorputz identitatea desioa jartzen da, ezta? Eta apur bat eman nahi genion buelta horret, igual, hasi bagara pentsatzen norma jarri behar dugula lupain eta ezein beste normaren izkinetan geratzen den horretan. Uste dut, batzutan lupa hori bai azkenean erresistentziatik egiten dela, azkenean zeuk norma horren kanpo bizizarenean neko evidentea da nabarmena izaten da norma horren izate eta aragistatzea, bai. Eta, uste dut, bai, igual ez da lupa jarri behar, baina bai pistak ematen digu zeinen normatik at dagoen horre. Azkenan gero eta kalean gehiago goen eta ikusgarritasun handiago esan reakzioare handiago izaten da normalean edo zein borrokan edo zein emantzipazio prozesuan eta hemen ere gure reakzionarioak ere baditugu. Eta batzutan ere fasismoa beti egon da hor eta diskurtso bai transfobo, homofobo, machistak, razistak beti egon dira gero gizartere horren oinarrian egitura patriarkal kapitalista eta kolonial ditugulako. Orduan, egitura horiek duan jartzen direnean, azeratzen dira beti hor dauden monstru horiek. Eta zein den horiek borrokatzeko forma, saretzea, erresistentzia eta borroka. Eta apur bat ere, hemen saiatu pare memoriarik eta ere egiteari egoen dizgarria da, jakin borroka nondik etorri den, sepututa gauden irakurtzeko eta etorkizuna marrasteko edo gutxienez bideak egiteko. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun. Bat izan, Amaika egin.
Gabon gaude gaurko elkarrizketan, izan ere, emakumeek eta neskek zientzian sarbide eta parte hartze erabatekoa eta berdintasunezkoa izatea lortzeko helburuarekin Nazio Batuen Batzar Nagusiak, otsailaren 11, hau da, aste honetako ostiralean, emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna izendatzea erabaki zuen 2016 urtean. Horren inguruan aritzeko gurekin dugu gaur, Deustuko platoan zuzenean Maia García Berriñori, ondo esan dut? Bai, ondo. Fizikaria, ondo torri? Gabon, bai. Historian zehar, emakumeek zientzian izandako lorpenak modu sistematikoan esan genezake eskutatu egin direla, gizonei beti protagonismo osoa eman zaila, ezta? Bai, horrela izan da. Izatez, nik, lizentziatura, ze orain gradua deitzen da, baina nik egin nuena lizentziatura izan zen, ikasi nituen egile guztiak eta teorema guztiak eta historia guztiak gizonezkoa zen. Bai. Zuk esango zenuke orduan, txikitatik edo txikitan hezkuntzara dagokionez, zientzia gizonen kontu bat bezala aurkeztu egiten dela. Bai, orain agian kontzientzia gehiago dago eta aldaketak egiten ari dira, ez? Badaude emakumeak lan oso importanteak egin dituztenak, baina nik ikasi nuenean ez zegoen kontzientziarik eta orduan, bai, ez izkutatu, baina ez zegoen esfortzurik beraien historia kontatzeko, ez zegoen interesarik. Gaur egun badirudi edo zientzia emakumeen eta gizonen berdintasuna lortzea helburu duen legedia dugula, baina genero arrakala oraindik ere badago. Nolako izaten ari da zure ustez instituzioen jarrera afera honetan? Bueno, esaten dutena da kezkatuta daudela, gero instituzioetan eta ere gizartean kontzientzia gehiago dago, eta arazoari buruz hitz egiten da, baina gero gauza efizienteak ez dira berez egiten. Ze azkenean asko hitz egiten da, zenbakiak jasotzen dira urtero, zenbat ikasle emakumezkoek, zenbat zientzialari, baina gero plazak emaiterakoan gizonezkoak dira, beti. Orduan, gehienetan. Orduan, hor dago kristala teilatua, ez? Eta hori apurtzea oso zaila da. Baina, zuek esan duzu askotan eta guk badakigu, talentuak ez dugela generorik. Zeintzuk dira zure ustez egin beharreko aldaketak? Ez, talentua ez dauka generorik, hori argi dago. Problema konpontzea zaila da. Zaila da, ez da puntu batean gertatzen den gauza bat, bai? Orduan, da akumulatzen diren diskriminazio txikiak. Orduan, orain uste dut jendea ez duela hainbeste esaten zuk ez daukazu zientziarako mugina edo horrelako gauzak, baina nolabait hori airean dago. Eta ere gertatzen dena da, neskak berez kontzientzia gehiago daukate. Orduan, zuk guztiz maskulinizatuta dagoen arlo bat ikusten badildin baduzu agian ez da erakargarria. Mutilentzako bai, hor dago Elon Musk eta tipo hauek, ez? Hauek fizikariak dira, orduan nik hau egin nahi dut Elon Musk izateko. Baina neskek hau egin nahi dut zer izateko, ez dakit. Ez dago fizikari eredu bat, adibidez. Orduan, esan dudan moduan, tantak dira. Eta gero, gauza bat, nik uste dut ere gauzat pizkat bortxatu aldirela. Hau da, esatea, unibertsitatean ez dakit, 100% neskentzako plazak izan behar dira. Orain adibidez fizika ikasteko lehioan, nota bat behar duzu. Doktora hotzko bekak ez dakit kuotak ipini adibidez. Baina zaila da, problema konpontzea. Zuk adibidez, noiz eta zergatik erabaki zenuen zientzian eman nahi zenuela bizitza edo? Galdera hau askotan galdetu didate eta ez nuen inoiz horrela erabaki, ez da txikian nintzenean esan nuela, nik fizikaria izan nahi dut. Nire gurasoek bazeukaten Einsteinen argazki bat horra mila aterata, baina tipoa jatorra iruditu zitzaidan, baina ez nuet pentsatua, da erlatibitatea ulertu nahi dut. Orduan jun nintzen ez dakit institutora, fizika gustatzen zitzaidan, unibertsitatera jun nahi nuen,
zeuden karreratik fisika hautatu nuen, karrera amaitu nuen oso ondo, eta pentsatu nuen, gehiago ikasi nahi dut. Tesi bat egingo dut. Eta horrela, purka, eta tesi egin nuen, eta gero jarraitu nahi nuen, eta baina esen bokazio gauza bat, txikititatik izan nuen bokazio gauza bat. Gauza pilo bat gustatzen zaizkit gainera. Zuk emakumea izateagatik oztopoak aurkitu dituzu bidean? Bai, oztopoak aurkitu ditut bidean, eta, adibideak eman alditut, baina hemen, gauza bat esan nahi dut, eta galdera honi erantzuteko nik ez dut nire esperientzia azaldu behar. Badaude gizarteko zientzialariek egin dituzten ikerketa pilo bat, datuak batu dituzte, eta argi dago diskriminazioa dagoela. Orduan ez da, nik nabaritu dut? Nik nabaritu dut, baina badago jendea esaten duena, nik ez dut inoiz ere, nik ez dut inoiz ezer nabaritu, nire nagusia oso jatorra zen. Baina ez da nik nabaritu behar dudan gauza bat, nik azkenean ez dakit, adibidez, proiektu bat eskatzen dudanean, dirua eskatzeko, ikerkuntza egiteko, hor norbaitek ebaluatu behar du. Eta nik ez dakit pertsona horrek objektiboa den ala ez. Baina ikerlari hauek, gizarte ikerlariak esaten dute ezetz. Orokorrean, ebaluazioak polarizatuta daudela. Orduan, erantzuna da bai rotundo, baina ez nik nabaritu dudalako, baizik eta badaude ikerketak hori frogatzen dutelako. Eta onarpen sozialari edo gizartean dagokionez, honek aurrera positiboki noski egin duela esango zenuke? Bai, nik esango nuke baietz, baina apurka. Hau da, pausoak txikiak dira, esan dudan moduan, kontzientzia dago, batzuk kezkatuta gaude, soluzioak aurkitu nahi ditugu, baina aurreraka egiten diren pausoak txikiak dira. Oso kurrikulum zabala duzu, hori gauza argia da. Pertsonalki eta bai profesionalki, igual aldi berean, eskutik helduta barkatu joan direlako seguramente. Zenolako ibilbidea izan duzu zientzian? Zientziako ibilbidea orokorrean luzea da, maratoi bat bezalakoa da. Orduan, nik adibidez tesia hemen egin nuen, Leioan eta Donostia tartean, eta gero, tesia amaitzean, postdoktorautsak egiten ditugu. Hau da, atzerrira goaz, eta 2 edo 3 urte pasatzen ditugun nazioarteko laborategi batean, eta gero beste postdoktorautz bat egiten dugu. Orduan, egon nintzen 3 urte Estatu Batuetan, 3 urte Alemanian, gero bueltatu nintzen Donostiara Fellows Gipuzkoa beka batekin, gero egon nintzen unibertsitatean klaseak ematen, gero ikerbaz bat lortu nuen, eta orain nago Alemaniako laborategi batean. Orain hezkuntzarekin gaudela, unibertsitatean zuk esango zenuk esfortzuak egon direla gauza hauek edo aldatzeko, hau da, zu ikasi zenuen momentutik gaurkotasunera edo aldaketak egon dira hor? Bai, aldaketak egon dira, saiatzen gara emakumeen historiak berreskuratzen, beraiek egin zituzten ikerketak hori kontatzen, workshop egiten ditugu, egutegiak, baina gero emaitza ez da ona izatez. Ez dakit zergatik gero eta neska gutxiago ikasten dute fisika. Eta atzerrira joatekotan edo aldaketak ikusi dituzu, desberdintasunak? Nik uste dut Estatu Batuetan kontzientzia gehiago dagoela. Eta adibidez, Berkeleynen nik negoen sailan erabaki zuten gizonezko gehiagi zeudela eta plaza bat ireki zuten emakume batentzako. Inelako arazorik gabe, ez zuen inork en plan, nola egiten duzu hori, esan dute, emakumeak behar ditugu, ereduak behar ditugu ikaslentzako, eta horrelako plaza bat atera zuten eta kito. Eta hemen horrelako gauzarik ez dut ikusi, Europan ere ez, Orduan emakumei edo ematen zaion tratuari dagokionez bebai aldaketak dago? Aldaketak daude? Bai,
ez dira aldaketa handiak, baina nik esango nuke Estatu Batuak aurreratuta daudela. Eta Euskal Herrian eta Espainian aldaketak ikusten dituzue bai? Ba, orokorrean ez. Orokorrean ez. Eta, bueno, badago No More Matildaz izeneko fenomeno bat, Matilda Jocelyn Gagaren omenez, izan zelako bera arazo hau salatu zuen lehenen aktivista. Kanpaina honek, zuk esan bezala, bastuta dauden izen horiek berreskuratu eta teksto liburuetara edo hezkuntzara eramatea bilatzen du. Horrelako dinamikak guztiz beharrezkoak dira, ezta? Bai, oso beharrezkoak dira. Eske gauzak ez dira aldatuko guk aldatzen ez baditugu. Así que bai, nire asko gustatzen zait, No More Matilda iniziatiba. Fenomeno honek galdera bat botatzen du bere estudioaren edo bere informazioaren hasiera, eta da zure ustez Einstein emakumea izango balitz, balore berdina barkatu emango genioke? Ez. Ez da zaila. Izatez, badago jendea pentsatzen dutena Minerva Barik Einsteinen emaztea Einsteinen lanpilo bat egin zuela, eta inork ez du ezagutzen Minerva Barik. Eta Einstein oso zientzialari ona izan zen, baina berak ere egin zituen lan batzuk, izan zen lan kolektiboa. Gertatzen dena, zientzian gertatzen den arazo bat da orokorrean lana kolektiboa dela, baina gero bakarrik pertsona bat hautatzen da saria lortzeko. Eta Einsteinen kasuak badaude lanak non egin zen esfortzu kolektiboa oso handia izan zen. Hau da, Einsteinek asmatu zuen, baina Einsteinek izan ez balu beste batek asmatu izango zuen. Eta Einsteinen kasuan hau gertatu zen lan batzuetan. Orduan, emakumezkoa izango balitz, ziurrenik saria gizon bati emango lioke. Eta Einstein izango zen, ez dakit, Liz Meitner bezala. Liz Meitner oso zientzialari ona izan zen, baina sarritan ezagutzen da. Amaitzeko edo pixote amaiera bidean, zein izan da zuretzat zure ibilbidean proiekturik importanteena? 2017an egin nuena, oso zaila da saltzea minutu batean. Material topologikoen ezaugarri funtseskoak aurkitu genituen eta hori Nature aldizkariaren azalera eman zigun. Eta hori izan da nire lanarik importanteena. Non egin zenuen hori? Hor egin nuen Leioan ikasten nengoen, baina nazioarteko kolaborazio bat izan zen Princetoneko unibertsitatearekin, Bilboko ikerlariekin ere, nire sailakoek, eta Alemaniako Max Planckekin. Eta, amaitzeko zuk fizikan ibilbide luzea duen emakume zientzialaria zaren aldetik, zer nolako mezua helaraziko zenieke pixkat zientzia gustuko duten neska edota emakumei? Nik esango nioke hautatzeko, lan egingo duzun pertsonak onak izatea, pertson onak. Inguratzea jende honez eta gero lan asko egitea. Maiarekin komentago egin dugu eta izan ere horren arira bestelako informazioa jasotzeko eta beste ikuspuntutik gaia jorratzeko gurekin dugu ere kasu honetan bandearen beste alboan, Itziar Rotegi, CID nanoguneko komunikazio arduraduna eta emakumeak zientzian sareko koordinatzailea. Gabon? Badirudi ez dagoela arazo teknikoak. Itziar? Bai, kaixo, Gabon. Kaixo zelan. Izan ere, Maiarekin komentatu egin dugun bezala, Otsaiak 11an, aste honetako ostiralean emakume eta neska zientzialariak nazioarteko eguna izango da. Zein da aurten plataformatik, hau da emakumeak zientzian, plataformatik zabaldu nahi duzuen mezua? Guk ja duela urte batzuk elkartu gara zientzia eta teknologia arloko entitate desberdin batzuk,
eta lan egiten dugu, pixka bat, ekintza programa bat edo plazaratzeko fetxa honen inguruan. Gure leloa zientzia badan esken kontua da, hori da duela urte batzuetatikan erabiltzen ari geran leloa, eta pixka bat plazaratu nahi duguna, eta batez ere azpimarratu nahi duguna da, jakin badakigula gure etorkizuneko profesioak zientzia eta teknologiarekin zerikusia handia izango duten lanbideak izango direla. Euskal Herrian teknifikazio maila handia da, enpresen etorkizuna ere bai hemen eta baita Europako beste toki askotan arlo horretatik joko du eta lanbide onak eta aukera profesional onak hor egongo dira asko. Eta ez genuke nahi ikusi beste batzuetan gertatu izan den bezala emakumeak salto horretan atzean gelditzen garela aurretik mailaik aipatzen zituen arrazoi batzuengatik baita ere ez, pixka bat gure arloetan badaudelako hainbat joera estrukturalak eta aldatu behar ditugunak eta hortan barne lanketa batean ari garelako, baina baita ere eredu falta horrengatik neska gaztek ez dutelako batzuetan beraien burua irudikatzen mota honetako lanbideetan, ez? Eta hortan ere lanean egiteko plazaratzen dugu esate baterako programa hau. Eta hasieran zein helburuekin sortu zenuten ekimen hau da, urteak aurrera egin ahala, aldaketak egon dira helburuetan? Egia esan, bisibilizazio prozesuan jarraitzen dugu. Urteak pasa dira, baina ez zein beste urte. Emakumeak zientzianek pixka batola entitate gehiago hartu zuen duela 3 urte, gero aurreko urteko edizioa pandemiarekin denok dakigun bezala pixka bat beste modu batean egin behar izan genuen, ekintza asko online formatuan eta dena delakoa, eta horten pixka bat plaza errekuperatu nahi izan dugu, eta ekintza programa zabalxeago batekin gatoz berriro. Egia da, helburuak berdinak jarraitzen, berdinak direla, zeren horren denbora gutxian ezer gutxi aurreratu da. Ez du inorre engainatu nahi, ez da gure nahia da pixka bat hautsak bai arrotzea eta bisibilizazio lan horretan alduguna egitea, baina egia da prozesuak agente asko implikatzen dituela eta motel aldatzen doala. Nahiko genukena baino motelago. Zer nolako programa antolatu egin duzu, ez zer aurkituko dugu aurten? Aurtengo programan publiko askori zuzendutako ekintzak daude, ikasketa zentroei zuzendutako mailinguru bat adibidez topatu daiteke, bai modu presentzialean eta streaming bidez jarraitu aldena, eta gonbidatzen ditugu irakasleak ere, beraien ikasleak konektatzera ekintza honekin, uste dugu erreferente emakumezko erreferente batzuk ezagutzeko aukera izango dutela, zuzenean beraiekin dauzkaten zalantzak plazaratu izango dituzte, eta askotan bilatzen duguna honelako ekintzekin, batez ere neska gaztei zuzendutako ekintzekin, neska eta mutil gaztei zuzendutakoak, baina egia da fokoa pixka bat nesketan jartzen dugula gehiago. Hori dela ez, gertutasun hori helaraztea ikus dezaten zientzia eta teknologia munduan, bai ikerketa zentroetan, unibertsitatean eta enpresetan lanean ari diren emakumezkoak persona gertukoak direla, beraiekin gurekin kalea, supermerkatua eta plaza partekatzen duten gure eguneroko jendea direla, ez, eta beraz beraiek ere ikus dezaten aukera daukatela horrelako profesio bat hautatzeko, ez. Referente hori bilatzea. Badauzkagu beste ekintza asko, emakumeak zientzian.eus webgunean eskuragarri daude, baina azpimarratzeko baten bat, publiko orokorrari zuzendutako hitzaldi bat badaukagu, orain COVID-aren inguruan edukiko dugu Milagrosa Montesen hitzaldi bat, bera mikrobiologa da, Donostiako ospitalean, eta berak azalduko dugu pixka bat egiten ditugun test guzti hauen atzetik dagoen zientzia
eta erabiltzen ari diren teknologia zertan datzan zehazmeaz, ze asko entzuten ari gara horren inguruan, baina benetan ulertu ez dugu askotan ulertzen, eta berak seguro hori zabalduko digula eta eskura jarriko digula. Eta, beste ekintza batzuk ere, gure ikerlari batzuek esate baterako egingo dute hemen Donostiako Victoria Eugenia klubean, ekitaldi bat, non hitz egiten duten apur bat azaltzen duten beraien ikerketa zertan datzan eta historiako emakume ahaztu edo invisibilizatu horietako baten inguruko aurkezpen txiki bat ere egiten dute, oso modu intimoan eta asko gustatzen zaigun ekitaldi bada eta gonbitatzen ditut baita ere hiritarrak bertara gerturatzea edo streaming bidez jarraitzeko aukera ere badute. Orain aipatu egin dituzuela gazteak, umeak, Maiarekin komentatu egin dugu, ea zuk zer esaten diguzun, zuk esango zenuke txikitan hezkuntzari dagokionez zientzia gizonen kontu bezala bakarrik aurkeztu edo egiten dela? Bai, ala izan behar da, zeren gainera arlo zientzia sozialetatikan egiten ari diren ikerketetan, hezkuntza arloan ere bai, ikusten da emakumezko gazteek, eta gazteek esaten dut 4 eta 5 urteko neskatilek, askotan baztertzen dituztela profesio zientifiko-teknologikoenak beraien etorkizuneko aukera bezala. Badago gero aukera rekuperatzeko horietako batzuk pixka bat aurrerago, ez? Baina egia da ikusten dela tendentzia bat oso txikitatik markatzen direla horrelako estereotipoak eta referente falta hori oso garbia dela txikitatik. Eta bai testu liburuetan lana egiten ari dela hori aldatzeko eta emakumeak zientzian eta beste 100 iniziatibetatik ari dela materiala sortzen, baina ez da nahikoa behar da lan egitea denok elkarrekin hori aldatzeko. Eta denok elkarrekin esan nahi du erakundeek, gu zientzia eta teknologia agente bezala, hezkuntza arloko irakasle eta orientatzaile eta maila guztietatik, ez? Ze azkenean bada zerbait oso kulturala eta oso barruan daramaguna. Aurten okerrez banago, 6 erakunde gehiagok babestuko dute zuen ekimena, ezta? Zein da instituzioek izaten duten jarrera emakumeak zientzia sarearengan? Egia esan, 17 erakunde gera gaur egun antolatzaile bezala gaudenak eta erakundeen jarrera beti positiboa izan da. Egia da beraiek, positiboa izan da. Gu ez gara plataforma bat aldarrikapen zehatz batzuen inguruan ari garenak lanean beste plano batean, ez? Egia da, orain arte behintzat emakumeak zientzian zentratu dela pixkat lan egiten, urteko garai honetan bereziki, arlo honetan indarrak elkartu eta bisibilizazio lan horretan hiritarrei eta baita ere komunikabideen bitartez eta erakundeen bitartez apur bat lanketa hori egiten datuak mahai gainean jarri eta esan dudan alen hautsa pixka bat arrotzeko. Baina ez gara ez daukagu ekintza programa bat beraiei plazaratzeko, momentuz behintzat ez gara horretara iritsi ikusiko da gutxinaka egia esan ekimena ere handitzen doa, indarra hartzen doa eta guzti hori mamitzen joan beharko gara, ez? Baina egia da, momentuz harrera beti oso positiboa izan dela, ekimena babestekoa, entzuteko gogoz, eta nik uste dut erakundeak ere gero eta konstienteago direla dauzkagun datuetan zerbait gaizki dagoela esan nahi dutela, ez dela normala doktoretza mailan 150%ko emakumezkoak edukitzea eta gero aurrerago senior mailara edo iristen garenean 170%ko gizonezkoak eta 150%ko emakumezkoak edukitzea, ez jende asko da hor bidean gelditzen dela eta da gainera tendentzia bat urteetan zehar jarraitzen ari dena
bai hemen eta bai Europa mailan, eta oso motel aldatzen ari dela, ez da ikusten aldaketarik, ez? Eta, hortaz, Maiak esaten zuen bezala, agian neurri zuzen eta zehatzagoak hartu behar dira, sarbide eta garapen, batez ere, ez bakarrik sarbidea, mundu akademiko da, eta zientzia eta teknologiako mundura, baizik eta baita ere garapen profesionala, ez? Zure karreran aurrera egiten dezunean, ez dezazun lan bikoitza egin behar toki berdinera iristeko, ez? Eta orain bai amaitzeko Itziar, jendea parte hartzera... Barkatu argia, Lasai. Jendea parte hartzera animatzeko edo behintzat, interesa pizteko edo mezurik bidaltzerik bai? Guk egia esan, beti azpimarratzea gustatzen zaidana da, oso ekintza gertukoak direla, jendeak aukera edukiko duela, benetan gure ikerketa zentroetan gaur egun lanean ari diren emakume oso brillante, jator, eta alaiak eta dinamikoak eta motivatuak ezagutzeko, beraien ikerketaren berri emateko gogoa daukatenak, eta gero guzti hori guk nahi duguna da, parte hartzera datozen jende guzti hori izan dadila emakume hauen embajadore, eta transmititu dezaten beraien inguruan, emakume, zientzia badela nesken kontua, emakumeak ari direla hor lan handia egiten, eta beraien garapen hori bermatzea guztion ardura ere badela. Primeran, Itziar, mila esker guri edo gurekin tarte hau eskaintzeagatik. Mila esker zuei ateak zabaltzeagatik, eta espero dugu hemendik urte batzuetara erantzuna izatea bai, ikusi ditugu aldaketa horiek, ez? Eta eskerrik asko zuei egiten duzuen lanagatik, importantea dela, eta musu bat ametik zuretzat, bai Maiarentzat bai, eta hor lanean zaudeten emakume guztiontzat. Mila esker. Besarkada bat, agur. Agur. Eta zuek ez mugitu, Sorazaldira joango gara oraingoan, baina musikari irekiko diogu tartetxo bat, orain arte.
Gabon bagaude gaurko sorazaldian, gaurkoan Pantearen beste alboan dugu Izar Castillo eta Carlos Renedo. Gabon, bikote? Gabon. Gabon eta, ondo? Bai, entzuten zu ondo? Bai. Bai. Oso, ondo, lehenengo gaia jorratuko dugu orduan segidan. Emaitza ezin estuagorekin atera zen aurrera lan reforma, 175 aldeko botoekin, eta aurkako 174 botorekin, boto bateko aldearekin. Aurreko ostegunean komentatu genuen hemen gakoak saioan, baina orduak egunak pasa dira eta gaur berriro komentatu nahi dugu, hain zuzen. Lan reforma hori bozkatzeko egunean, PPko diputatu baten utzegite batek eragotzi du gobernuaren porrota. Alberto Casero izan zen zehatz mehatz. Zalantzazko momentuak bizi izan ziren ere gorteetan, hasieran ez zuela aurrera egingo, minutu batera emaitza zuzendu zuen Meritxell Batet Kongresuko presidenteak, bestalde. UPN iragarritakoaren aurkakoa egin zuen. Soka luzea ekarriko du oraindik gaiak. Entzun ditzagun politikari ezberdinen iritziak. Bloke horrek atea izten dio eskubiari, baina bloke horrek behar ditu akordioak aurrera egiteko. Lo que creemos es que tiene que esforzarse más el gobierno en intentar buscar acuerdos. Nazionalistei eskatzen diet euskal langilei babesa emotera. Eskatzen diet Euskadiko langileriakin bat egitera. Ezin da kalitatezko enplegua eskatu eta gero Mariano Rajoyren erreformarekin gelditu. Lan erreforma babestea euskal langilei eta euskal ekonomiari laguntzea da. Zer nahi dute? PPrekin eta Voxekin gelditzea, ala gobernu progresista honekin aurrera egitea. Eta hori egiten badute, Alderdi Popularrarekin eta Voxekin gelditzen badira euskal langilei azalpenak eman beharko dizkiete. Carlos, Izar, nola bizi izan zenuten gertatutakoa? Zein da egiten duzuen lehen irakurketa, adibidez, Izar? Bueno, nik egiten doa lehenengo irakurketaz, batez ere doa, zer gertatuko zitzakeen errua ez balegu, hori alde batetik, zergaitik emoten da erru hori, porque gaur adibidez irakurri dute gauzatzu bate sareetan eta arrazoia daukate, diputatuek hiru botoi daukate eta ligatu egiten dira, zer gertatuko dago da, adibidez jubilatuekin bankuetara eta kajeroetan ibiltzekotan. Baina, bueno, bromas aparte, ikusi dugu zelan erreformak ez da izan, adibidez, hainbat partiduetatik eskatzen zen moduan, azkenean sinatu izana, bertan bera ustea, uko indotzi mandako hitzari, hori alde batetik, orduan ikusten dugu berriro, zenolako aurpegia daukan PSOEk, Podemosekin egon arren, zine egiten dutela gauza bat, eta azken momentuan patronalak presioaren menpe egiten dutena da beti moduan atzeruntze botatzea. Egin behar zutena zan hau bertan bera utzi, sinatu ebien moduen, ez dute egin, eta honek egiten duen alde batetik da pizkatzu bat finago jartzea hainbat eta hainbat, bertan dauzen arauak langileen kontra, gaur egun enpresak daude, adibidez, askok ez dakitela, zelan egin behar duten erreforma hau esarritzeko, alde batetik bai azten naz pentsatzen, zergaitik ematen dute onurako izan danean erreforma hori ez dute inolako arazorik izan aplikatzeko, baina orain bai atzerun bueltatzeko. Orduan, hori izango litzateke pizkatxo bat nire lehenengo, betik moduan engaiatzen gaituztela eta ez dutela sinatzen dagena betetzen, beti moduan. Carlos? Nik izango nuke onarte ematen duela Espainiako gobernu progresistena. Hau da, alde batetik erukei begira,
hor ezkerreko indarrek eskatzen zuten lehenengo forma aldetik tramitatzea proiektu lei bat moduan ekarpenak jasotzeko eta eztabaida politiko bat emoteko, azkenean oso gutxi hitz egin da edukien inguruan eta asko hitz egin da blokeen inguruan eta hor badaude eduki batzuk jarri mahai gainean, badibidez Euskal Hitzarmenak errespetatzea edo lehenestea, kaleratzekin bueltatzea erreforma, eskumako erreforma aurretik eta sartzea ertzak eta bar, eta hortaz Ezker Espainolak ez nahi hitz egin gona da, edo nirekin, edo nire kontra. Eta ez dute, nahiko aberikoa dela da, onartzen du aigatzen dela, eta horrenatzean da, alde batetik, nork agintzen du Estatu Espainolean, hau da, zergatik daude muga hauen, zergatik COE posik abertu da, eta ez, bere burua soilindu du, eta esan duela ados dagoela reformanekin, nahiko zalantzagarria da, baldin badaude posi daudenean enpresarioak eta langileak zer ez doa ondo. Eta gero jankarritare bai Euskal Herrira, nahiko kezka, edo beste elementu bat garrantzitzen dut ustez, da Nafarroaren egoera, ez? Berriro ere Nafarroa txampon, trukerako txampon moduan agertzen da, eta hor, PSN, PSOE eta UPN arteko akordio izkutuak eta babesten zaitu, ni babesten nauzu, eta ez nola ematen den olako egoera bat, eta ez UPN, Europako eskumako alderdi ranzioena, alde bozkatu, esaten du alde bozkatuko duela, truke segurazki, gero transfugismoa moten da, hor azkenean berriro Nafarroa estatuko afera moduan agertzen da, eta ikusten dugu zenolako garrantzia duen blindatzea ere bai Euskal Herrian status quo eta gauza batzuk. Eta horrarte ikusiko dugu ere bai jokaldienen aurrean, nik ziur nahi PSOE indatuta atera dela, batez ere erdian edo taberoko erdian kokatzen delako, uste dute Podemosek ez dela indartuta ateratzen, eta batez ere Yolanda Díazek izugarrizko desgastea jaso duela, eta ikusiko dugu bendik aurrera, baldintza dauden berriro, eskerreko bloke hori berrerikitzeko, eta ateratzeko horrela bestelako proposamen batzuk beharrezkoak direna. Politikan edo zein gauza gerta litekeela argi daukagu denok, eta argi gelditu da beste behin, barkatu azken momentura arte iragarpenik egiterik ez zegoela, baina baita ere argi geratu da politikan ez direla akatzak hor gakotzen artean esango dugu, eta gauzak ez direla hausaz gertatzen ere, ezta? Bai, hori da, esaten ari nagoan, ze alde batetik, eta Carlosek esan duenarekin bat, zeoek posik badau gobernu progresista honetatik planteatzen danarekin, zeo zer ez doa ondo, hori alde batetik. Gero, bestetik, zelan da posible, lehundu egin da erreforma, bai, baina ez da begin gizarteak gura zuena eta langileok behar duguna. Azken finean, esan bertan bera ustea. Orduan, atzekaldetik zen olako, edo zer gertatu da pertsona honek alako akatz bat zera egiteko. Ez gaude esaten, da oso erreforma oso ambiziosoa zana, beharrezkoa zana, hainbat lekutan borrokatu indana, eta batean alako akatz bat agertzen da, non, sortez, ondo atera da, que ondo, ez, edo atara zen hain ondo, baina zer dago atzekaldetik? Ni, ostegunetik nago hau galdetzen deure buruaz, zer dago akats horren atzekaldean. Eta zer ikusiko dugu? Carlosek dinoen moduan, bere ibilbidea, nik uste dut ez daukatela gehiagorik, eta ikusiko dugu
Zelan honek, bebai, lagunduko dio Peperi bueltan etortzen Espainiako gobernu. Garbi, baldintzak daudenean, bestelako proiektu bat aurrera ateratzeko, da ezkerre ikuspuntutik baldintza batzuk berez ematen dira, bestelako estaia jartzeko mahaian, bestelako erreforma bat, edo planteamendu bat egiteko, hor Espainiako gobernuak eta hor dauden indar politikoek erabakitzen dute, ez dutela nahi ibilbide hori jorratu, nahi dutela dekretu bat jarri mahai gainean, itxita, eztabaidak iritzeko, eta nahiago dutela eskumarekin akordioak lortu. Hori bada erabaki politiko bat, nik uste dagoela ondo pentsatuta ere bai, pentsat PSOEren aldetik, eta hori erabakitzen duzunean muga batzuk daude, eta horregatik uste dut patronala ere bai, posik agertu da. Galdu dira, niretzako, galdu dira aukera batzuk, eta egon ziren beste aukerak egiteko, benetan langileok behar dugun neurriak jartzea mahai gainean. Eta eskumak egiten duena, ez dakit antzerkutxa den, eta ziratik haiek ere bai, azken finean ere bai, eroso daude hartu diren neurriekin, edo euskalo zaituzo, ez dakit, nik ere ez dut deskartatzen pertsonen ezintasuna edo eskumaren, edo justo pertsona horien ezintasunak holan izatea. Beste izan da, nik uste dut, gaur egun tableroan, PSOE eta eskuma eroso egon dira neurri hauekin, CEO eroso eta posik agertu da, eta uste dute berriro langileok borrokatu beharko dugula kalean, kongresuan kasu honetan lortu erden, badator ziklo mobilizatzaile bat, eta hor egin sartu beharko dira edo jarri beharko dira indar guztiak, bentsat, lortzeko eskubide minimoak eta baldintza duin batzuk. Bai, azkenean reforma aurrera atera da eta luze hitz egin genezake edukiaz, baina beste gai bat jorratuko dugu jarraian. Izan ere, Laudioko udalak errekurtsoa aurkeztu egin du Gasteizko epaile batek, emandako epai polemikoaren aurka hizkuntza eskakizuna ez beteta ere, langile bat hartzeko agindu du epaiak euskara zaila delako. Epaiak zer esan ematen jarraitzen du, eta mito edo topiko moduan erabili izan dena, epai bat justifikatzeko argudio moduan erabili du Gasteizko epaile honek, euskara munduko hizkuntzarik zailenen zerrendan 5. eta zenbait zerrendatan lehena dela utzi baitu idatzita. Beste behin epaitegiek hizkuntza politika egin nahian, ezta? Niri, pena handia ematen dit alako berriak entzuten ditudanean, zelan da posible hizkuntz ofiziala izan da, munduan zehar izatea hain maltratatua dan hizkuntz bakarra. Ofiziala izan da, ez dinot, badakigu beste batzuk dauzela bebai desagertzearen horretan, edo bidean, baina gertatzen dena da, ofiziala izan da, ez da hartzen, hartu behar dan seriotasunez. Zelan da posible, euskaldunok joatea administrazio publikora, zuk eskatzea eta hastea euskeraz berba egiten, eta pertsona bat, zure aurrean egonda, momentu horretan hastea zure eskubideak ukatzen. Eta horrat, zelan da posible. Nik lehenengo momentuan gelditzen nintzen liluratuta edo zoratutaren erdian, baina gero hasten naz haserrean. Zelan da posible ni joatie ez dakit ospital batera eta berba egiten hastea euskeraz eta pertsona no háblame en castellano. No, perdona, háblame tú en euskera. Nik euskalduna naz. Ni euskalduna naz eta nik euskubide batzuk ditut eta zuk ukatu egiten dinari dituzu, eta zuk zara pertsona bat non hartzen dituzu zure soldata, lan egin da egon arren gure zergetatik. Eta hau bakarrik gertatzen da Euskal Herrian. Eta gertatzen da, euskarafobia bat dagoelako, badakigu zenolako legeak ditugun, badakigu zenolako
justizia dagoen, badakigu ez dalako gure justizia eta badakigu zenolako epaiak dauzen. Eta gehiengoak nondik datozen eta gehiengoak zenolako pentsamendu mota daukate. Eta horrek, igertzen da azken finean, sententzietan. Eta gero, horrek gertatzen dena da, precedente bat egiten duela, eta hemen hartu egiten da beha, como la jurisprudencia izateko, que bosgarrena, izango da bosgarrena, lehenengoa, baina politxena munduan hori baiet bala euskera. Bai, Carlos, Izarrek esan duenaren arira, non gelditzen dira herritarren hizkuntza eskubideak? Nik uste dut olako kasuetan beti tortzen zen burura ardi diren hitzak, ez? Hau da, belak esaten zuen, estatu batekin agian euskera esa salbatuko, baina estatu hori gabe ziur ezetz. Eta uste dut hau dela adibide bat. Hau da, ez badago estatu bat, ez badago euskararen atzean egitura administratibo juridiko bat, beti gongo gara egitura arrotz baten menpe eta kasu horretan eskubideak gelditzen dira ezerezean eta ikusi dugu, ez? Ezin dioguna eskatu da epaile ez dakit eskuarafobiko batera, baina beste administrazio baten epaileari bermatzea euskaldunen eskubideak. Batzutan egingo dute argudio batzuekin eta beste batzutan egingo dute gara egin duten moduan kasunetan argudio lotxagarriekin. Baina, beti gongo da eraso hori, beti izango da hizkuntza bat bigarren mailakoa. Eta uste dut hortaz jabetu garela, behar dugula kalean egotea herri dinamika bat, behar dugula ere bai, euskaldunok kontzientzia bat hartzea, erabiltzea, baina behar dugu ere bai egitura juridiko administratibo bat egotea euskararen eta gure eskubideak bermatzeko. Bestela ikusiko ditugu olako ebazpen asko, kasu honetan oso lotxagarria eta mingarria, hasita argudioa dagolako hartuta zuzenean internetetik, baina baita ere argudioa bera oso mingarria delako, hau da, lehen aurrekoan ere bai Unai Turriagak egiten zuen tira bat egunkarian, non esaten zuen arkitektura oso zaila da, berez, igual ez da ikasi behar izateko udal arkitektoa edo administrazioan egiteko. Bada argudio bera, ez? Euskara zaila da, beraz ez da ikasi behar edo ezin diogu exigitu langile bati. Orduan hor gogo eta esan dudana, kalean presioa, baina baita ere egitura minimo bat gure eskubideak bermatzeko. Bai, eta amaitzeko bikote pixkate borobiltzeko edo gaia, zer egin daiteke euskararen aurkako eraso hauen aurrean? Gizartetik eta lokaletik egin behar duguna da berbaitea. Alik eta gehien berbaitea, hausnartzea gurea dela eta gure ganatzea euskara gure kulturaren oinarria dela, hori alde batetik, saiatzea bai, adibidez, ez bakarrik umei zabaltzen, baizik eta hainbat etorritako pertsonei azaltzea gure zelakoa den gure kultura, gure hizkuntza euskara dela, eta, gero aldaketa administratibo bat egonda, ez bakarrik Carlosek esaten duen moduan, baizik eta egotea euskarari lotuta egotea, doaintasuna. Eta horrek ekarriko dau, jendeak ezagutzea, ekarriko dau jendeak maitatzea, ekarriko dau normalizazio bat euskararen aldetik eta orduan erabiltzearen aldetik, baina batez be, galdu ez dadin. Galtzen ez badugu, gure herria jarraitzen du bizirik, jarraituko du bizirik, eta hori da gure mendeku onena, jende honen kontra. Nire ados naiz, biztute gure aldetik erabiltzea, maitatzea, erabiltzea edozein lekuan, edozein kasuan, animatzea jendeari bai erabiltzeko, ikasteko eta erabiltzeko, eta gero, olako kasuetan, salatzea nola ez, eta exigitzea administrazio publikoari prozedura oso bat, benetan erabiltzeko euskaraz, euskara
leku guztietan eta prozedura oso batean zehar. Hau da, kalitatearekin erabiltzea ere bai hezkuntza, ez bakarrik arreta zerbitzua eskaintzerakoan, txostenak egiten direnean eta izatea lan egiteko tresna bat ere bai administrazioan eta horan ere, uste dut jasoko dugula benetan behar dugun zerbitzua eta hori erabiltzea, hori da dakagun tresnarik eraginkorrena. Ederto Bikote, mila esker beste behin gurekin egoteagatik. Mila esker. Horrengora arte, agur. Eta zuek gogoratu, bihar hemen egongo garela berriro, Deustuko platoan zuzenean, gaueko bederatziak barkatu laurden gutxitan, eguneko, asteko eta hilabeteko gakoak aztertzeko. Mila esker horregoteagatik eta gabon.